Kaixo, bai, Payasos Rebeldia Galizian sortutako talde bat da, artisten talde bat, eta egiten dutena da nazioarteko elkartasuna landu artearen bitartez. Hau da, artista ezberdinak biltzen dituzte, hemen ikuskizun oso polit batzuk egiten dituzte, haiek ez dute kobratzen, baina lortzen duten diruarekin egiten dutena da kanpoan egin beraien ikuskizunak, adibidez, egin dituzte Brasilgo fabeletan, Argeliako Saharar kanpamenduetan, eta kasu honetan adibidez, aterako duten diruarekin egingo dute ikuskizuna Palestinan. Da oso forma berezia eta polita nazioarteko elkartasun hori lantzeko, eta kasu honetan, egongo dia bila, larunbata egun osoan zehar, kursaleko terrazetan, eta ikuskizun ezberdinak egingo dituzte, praktikamente orduro egongo da ikuskizun ezberdin bat, eta originalena edo izango da checkpoint bat, checkpoint clown deitzen da horregatik. Jarriko dute Palestinan dauden checkpoint antzeko bat, eta kasu honetan haien sudurgorriek edo animatuko dute. Gainera, hemen Donostian egiten den klaunaldian eman dituzte ikastaro batzuk, eta ikastaro hauetan parte hartu duten ikasle batzuek ere egongo dira klaun bezalakoak hor animatzen checkpoint berezia. Eta honetaz aparte, beste 4 ikuskizun ezberdinak ere egongo dira, kursaleko terrazetan praktikamente orduro. Adibidez, Peter Pan payasoa, Potxin eta Patxin payasoak, bapatean zirkus da, kaleko antzerkia eta malabaristak, eta kanbaiota dia aereoak, trapezistak edo. Eta, gure aldetik, lankidetza sailetik hau antolatu dugu, nolabait, aste nagusian ere, palestinarrek pairatzen ari diren basatikeria salatzeko nolabait festetan ere.